Bueno, arratsaldeon. Besterik gabe, gaurko prentsaurreko honen helburua, jakina da nola, danok dakigun arrazoiengatik festak, bai, zestoko gunekuak eta auzotako festak bertan bera gelditu ziala, batez ere pandemiak izan zezakeen kutsatze arriskuagatik, eta orduan egoera horren aurrean bi aukera zeuden, aukera bat zan. Eta, hau herri batzutan ere, hala egin da, besteik gabe, dena bertan bera utzi eta ezer ez egin, edo bestela, ezer ez egite horrek ere, kontutan hartuta, festak diala herritar guztiok, batzen gaitun ekitaldi bat, eta, azkenian herritarrak eta zestuako komunitatea bea batziak daukan ikortasuna kontutan hartuta, pentsatu zen agian, egun gutxitan konzentratuta egin ordez, hilabete terdiko epe baten ekitaldi ezberdinak egin zitezkeela, hori hola, harremanak herritarrakin, bai herriko sortzaileekin eta eragileekin eginda gero, pixkat, guri ere, jakinarazi zitzaigun, agian, zestuan mehezizula, esfortzo bat egitea, alde hortatik, hiru batzar zabal ireki egin dira, herriko eragile eta kultur sortzaileak, herritarrak eta udaletxeko ordezkarileekin osatuta, eta behintzat bertan, zestuan udara garaian ekitaldiak antolatzeko borondatia azaldu da. Hori esan da, datorren astetik hasita irailaren erdialdera arte, plangintza bat eginda, egitaro bat eginda, eta egitaro hortan, lehen etxi da batetik, gure kirola, pilota eta herri kirolak, bi ekitaldi, gero, bertsoa eta nagusiki musika. Honekin esan, zestoa herri txikila izanagatik, azkenian musika eragiletzan potentziala handiko herrilea gehala, zer esanik ez, zenbat musika sortzaile eta ze kalidadeetakoak eman ditun herri honek eta ematen ari dan, aitortu ere, udalak badula zor bat herriko musika eragileekin, eta benetan eskertzekoa da, zestoak dituen baliabe eta azpiegituren muga kontutan hartuta, herri honek ze musika eragiletza eman duen, ezta? Orduan, zentzu hortan, egitarau bat egin da, eta gaur helburua izango litzake, egitarau hori aurkeztea. Horrekin jarraituta, egoera zail baten gaude, ez dakit nola definitu, egoera, ez dakit, surrealista ere izan daiteke, hau tokatu zaigu, eta aipatu nahi genuke, egoera honen aurrean, ikuspegi kritiko bat edukitzea ere, oso, ez dakit, aberasgarria eta osasungarria ere izan daiteke, baina azpimarratu nahi genukela, ikuspegi kritiko batekin bada ere, ezin dela bizi dugun egoera hau gutxietzi, azkenian, eta gure osasungintzako eragileak eta gu zaintzen gaituzten, bai mediku, erizain, eta eragile asko errepikatzen ari zaizkigu, ezinbestean osasun publikoa kaltetua izateko arrisku bat bizi dugula, eta orduan iruditzen zaigu, maila batean kritikoa izatea ondo dago, baina pandemia hau eta bizi dugun egoera hau gutxiestia, pixkat, iruditzen zaigu arduragabekeriare izan daitekeela, eta orduan ezinbestean benetan sinistuta gaude, dana zalantzagarria da, ikertzaileek ere esaten digute oraindikan, honen aurrean gauza asko eta inkognita asko dauzkagula, baina esan dakoa, osasun gintzan eremutikan neurriak behin eta berriz hartzeak duen garrantzia azpimarratzen ari zaigu, eta ezinbestean pentsatzen dugu, hori neurri horiek hartzea bete beharra dagoela, eta beraz, hemen, plaza aurten, danon, ez dakit, psikologirako eta danon eremu sentimentalako barrerarik ez egotea herriko plazan, ondarrik ez ikustea, pentsatu zenbat urte dian, hori gertatu ez dela, hori gertatu da, eta horren ordez ikusten da, halako eremu bat egokitu dugu, zestuar guztiontzako hain leku emblematikoa den herriko plaza nagusian, eta eremu hau izango da, hilabete terdi ontako ekitaldiak egingo dian eremua, eremu honek ere danok batzen gaitulako. Orduan, gero, kultura batzordeburuak adieraziko du, neurri horiek zertan oinarrituko dian, nola eman nahi dan, beste, bakizue, gero, ez da gertatuko, momentuz egoera egonean gaude, baina kutsatze arriskua kontutan hartuta zerbait gertatuko balitz, hor kontrol bat ematea komeni da, gero
osasun sailetik rastreoak egin ahal izan daitezen, ez? Orduan, nik bukatzeko zestuko eragileen eskuzabaltasunik gabe, hau, ez zala posible izango azpimarratu, kultur eragile, musika eragile guztiei eskerrik beroenak eman, eta, uste eta herritar guztiontzako gauza baikor bat izango dela, kulturak batzen gaitu, musikak batzen gaitu, eta noski herriko sortzaileen arteak ere batzen gaitu, ez? Ordu nik eskerrak eman da, pixkat Mikel Ilarramendiri emango nioke hitza, kultur eta musika eragileen izenean, gaiz batzuk egiteko. Azkenean, Mikel esan duen bezala urte rarua izan da danontzako, danok kultur eragileo sortzaile danok azkenean geneuzkan plandanak pandemia honekin izi hartzea juntzeskigu, eta ikusita beste herri batzutan gauza funtzionau duela, eta betire egoera honen aurrian segurtasun neurriak eta mantenduta eta jendia pixkat zibilizauki portauta, gauza indiala eta itia dola ikusi dugu, eta azestuan zeba ez, eta aukera hau erten dut, eta nik uste atzoko dago edanak eta dano batea, zoze polikaiteko bidea indeula, eta ondo ertetzeun, da eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko bakarrik esan, Ertxinak esan duen bezala, plaza hontan plaza hontan ingoia ekitaldiak, hemen montaukoan eremu itxi batian, gehienezko aforua izangoa 200 pertsonakua, eta alde batetik musukua ematia derrigorra izangoa noski, kontuan hartuta gainera gaur egun distantzia soziala mantendu ahal izan edo ez derrigorra dela, orduan hemen ere hala izango da. Sarreran hidrogela eta bestelako kontuak egongoia eskuak desinfektatzeko eta bar. Eta baita ere esan, 200 pertsonako aforo hortan lehentasuna izango dutela herritarrak. Eta lehentasun hori benetakoa izan dadin, lehentasun horrek bere bermia izan dezan, sarrerak hartzeko, sarrerak doakoak izango dira, baina erreserba inberkoa zestuako turismo buleguan. Orduan, datorren ostiraletik, ostiral hontatik aurrea, zestuako turismo bulegoa deitu beharko da, ekitalditarako sarreran erreserba egiteko. Eta eman beharko ja, etorriko danan izen abizenak eta telefono zenbakia. Alde batetik, esan deten bezala, bermau ahal izateko herritarrak izango dutela lehentasuna, eta bestetik, Ertxinek lehen esan duen bezala, bermatzeko baita ere, broten bat edo zerbait balego, zein egondan eta rastre hori errazteko. Ohartxo bezala, komenikoala ekitaldian egunian bertan denbora pixkatekin etortzia, normalean tardatzen dena baino denbora gero beharko dalako esertzeko eta gero hemen antolakuntzan egongo dianan esanak kontuan hartzia eta errespetatzia momentuan baita ere. Printzipioz, ekitaldiak irauten duten bitartean komenigarria izango da ahalik eta gutxien moitzia eta rezintotik sartu ertenean behintzat ez ibiltzia. Eta, eguna iristeanean, egunian bertan hemen dauden antolatzaileak ere emango dituzte oharrak. Baina, esan da bezala, sarrerak hartzeko deitu beharko ostiral hontatik aurrera, zestuako turismo bulegoa eta zenbakia esan ningo izuet, da 943 868 888 111. Eta esan da bezala, izen abizen da telefonuakin, bale? Ez dakit, galdera ikeo zerbait baldin bada, o norbaitek zerbait esan nahi baldin badu. Sarrera banaka hartzia duen, binaka, nola izan sarrera fizikoik printzipioz ez da egongo. Eta printzipioz, turismo bulegoa deitzen duenak esan ditzake izenak kontzertura etorriko jananak. Izen abizenak dananak esan berko ditu. Eta gero egiaztaukoa, zestua radiala. Lehentasuna eta zatzeko. Gero, sarrerakin dagona da, hor aurre ikusi da, eta, pixkat, osasun eragiletzak ere esaten diguna da,
jendeen pilaketa masiboa, pilaketa jakin batetik aurrea, askoz arrisku handia bagoten dela. Orduan egia da, ziurrenik ekitaldi batzuk, esan dezagun, arrisku faktorea handiagoa izan dezaketela, eta orduan horren arabera, aldez aurretik ikusi nahi da, turismo bulegoan, sarrera doakoak izango dira jakina, baina, bezpera, bi egun lehenago, aurre ikusita, dagoen, sarrera kopuroen arabera, egunean bertan ere, foroan, oindik lekua baldin badago, beste malgutasun batekin jokatuko eta zuzenean ere jendeari sartzen lagako zaio. Aldiz, gerta daiteke, eta batiz ere, zestuko hainbat musika taldeek daukaten izenarekin ziurrenik aforoa, lehen kopuru ez dugu esan, kalkulatzen dugu, segurtasun neurriak beteta hemen 200 lagunen bueltako aforo bat daukagula, neurri guztiak beteta. Baina, ematen du, ekitaldi batzutan aforo hori motxa izan daitekela, eta orduan aforo hori betetzen da momentutik aurrea, jende gehiago ezingo da hemen egon. Orduan, aldiz, pentsatzen dugu beste ekitaldi batzuk, aforo aldetikan ez dutela arazorik izango, eta orduan, egunean bertan ere, malgutasuna izango genuke, lehen sarrerarik hartu gabeko jendeari ere sartzen usteko, ez? Orduan pixkat hori da, ez? Hor, inkognita batzu dazkau, eta 200 pertsona, ekitaldi batzutarako, aforo nahikoa da, baina beste batzutako ziurrenik ez da nahikoa izango, eta pixkat horrek baldintzatuko gaitu, ez? Baina horren arabera, lehen ereak izan da bezala, hemen udal eragileak edo herri eragileak egongo gehan, tolatuko du, eta hori pixkat bertatikan kudeatuko da. Bai, eta ez usteko, bi egun lehenuo oharren bat edo balego, zestuako udaleko webgunean edo eta Damolinean bertan ohartaraziko genuke, ez dakitze ekitalditarako lekua gelditzen dela, orduan atia irikingo dela, edo bukatu diala sarrerak, edo olako harrak. Egualdi txarra inez gero? Bai, egualdi txarra inez gero, zestuan B plana edo B alternatiba azkenian anatzian da, kirolgunean estalpe hortan, eta iragarpenak egualdi txarra iragarriko baligu, area eman berko genduke. Orduan, gauza danak ezin dira igual area hola beste gabe eman, gerta daiteke, eguraldiagatik ere igual bertan bera utzi behar izena hori pixka bat ikusiko dugu, ez? Eta gero, esan, positiboren bat edo proteren bat balego, bestia zan, bertan bera gelditzea hau da. Hemen, gaur bertan ja, dekreto bat jaso da, indarrean gaur sartzen da, entzungo zenuten, tabernetako ordutegiak eta murriztuz, eta hemen kutsatzetasen bilakaerak gora egiten baldin badu, gerta daiteke gure gainetik dauden erakundeek beste neurri batzuk hartzea, eta orduan agian ere hemen aurre ikusita dauden ekitaldi horiek egiteko moduan ere ez egotia. Gizue, ze egoera bizi dugun, eta hori gertatzen baldin bada, osasunaren permea danan gainetik dago, eta guk neurri horiek hartu ingoliak, ez? Espero ezagun gauza hobera jutia, ez izatia olako neurririk hartzeko zeaikan, arrazoirikan, baina esan dakoa, hemen danoak idu, ze egoeratan bizian, eta orduan pixkat horren menpe hongo gineke. Baina alata guztiz lehen esan dakoa, pentsatzen du aberasgarria izango dela, zestuar guztiontzako, eta, momentuz, esan da bezala, ez dakau, eskualdean positibo batzuk agertu dira, zestuan ez dago, eta igual gero ere egon ez dadin, igual gero ere badagokigu alik eta zorrotzenak izatea, ez da beti esateana, hobe prudente egila izatea, harinkeriz jokatzia baino. Orduan, gure aldetik uste du, ardura publikoari dagokionez hori dagokigula, komentziuta gaude herritarren gehiengoak ere bat egiten dula, pentsamolde honekin, eta gero komentziuta gauden bezala ere, ekitaldi hauek ere ondo hartuak izango dira, ez? Eta, helburua pixkat hori izango da. Betire, baldintza, esan dezagun, hauetan.